Kaixo, gaur azalduko dizuet zatikien arteko eraiketak nola egin. Adibide honekin azalduko dizuet, begira, hemen ikusi dezakegun bezala, hemen dauzkagu kenketak, zatiketak, parentesiak, kenketa berriro, parentesia, parentesi barruan eraiketak, orduan argi izan behar deguna da, zer da lehendabizi egin behar dena, hau da lehentasunak. Gogoratu, parentesiak lehentasunak markatzen zizkigutela, parentesi barruan dagoena beste gauza baino lehen egin behar ditugu, eta besteen artean, zatiketak edo biderkadurak daukate lehentasuna batuketa edo kenketarekiko. Beraz, adibide honetan lehentasuna izango dutenak, izango dira hauek, alde batetik zatiketa hori egin dezakegu, kenketa eta batuketa hauek baina lehentasun gehiago daukatelako, eta beste aldetik parentesi barrukoa ere egin dezakegu. Goazen zatiketarekin hastea. Zatiketa denez, zatikiak nola zatikatzen ziren, biderkadura gurutzatua egiten. Egin beharko dugu bi biderbi, zati 5 biderriro. Eta aterako zaigu goian 4, eta behian 15. Eta beste aldetik batuketa hau egin behar dugu. Zer egin behar genuen? MKT, 4 eta 2 artean. MKT 4 eta 2 artean 4 da, beraz hau berdin geratuko zaigu, eta hau aldatu egin behar dugu goikoa. Nola egiten genuen? 4 zati 2, bider bat, 2 geldituko zaigu. Beraz egin dugun lehenengo pausoa. Orain ja, parentesi barruko eraiketa egin dezakegu. Orduan, hau da, izango da, egin beharko duguna urrengo pausoan. Zer geratuko zaigu? Beste guztia berdin usten dugu, eta zatikiak batutzeko gogoratu, goikoak batutze ziren, eta zatitzaile amankomuna zeukatenian berdin usten zan. Orduan geratuko zaigu 5 laurden. Parentesiak kentzen dugu, eta geratuko zaigu minus. Urrengo pausoan ja guztiaren MKT egin dezakegu, baina fijatzen bazeate hemen daukagu 2 eta minus 2. Eta 2 minus 2 da 0. Orduan hori kendu dezakegu. Orduan lehenengo gauza egingo deguna izango da hori kendu. Eta geratuko zaizkigu bakarrik beste bi terminoak. MKT egiten dugu bien artean, kenketa denez, 60 izango da. 60 zati 15 4, bider goikoa 4, ateratzen zaigu 16. Eta 60 zati 4 da 15, bider 5, ateratzen zaigu 75. Egiten dugu azken pausoa, dala kenketa, baina biak negatiboa direnez, batu egin behar ditugu. 81 ateako da, eta behian zatitzaile berdina. Beraz, zatiki hori ezin denez laburtu, emaitza horrela utziko dugu.